zer modu zerate? Beno, 3. jarduera honetan, dokumentu bat nola entregatzeko bideo bat prestatu dizuet, bai? Ikasturte honetan ere, telematikoki lan egitea tokatu zaigu, eta beraz, bideo honen bitartez ikusiko dugu dokumentu bat nola entregatzen den. Horretarako, zer egin behar dugu? Bueno, guri irakasleak jarduera bat igotzen digunean, horrelako lehiotxo bat irikiko zaigu. Non, hemen izango dugun jardueraren esplikazioa eta hemen izango dugu jarduera. Bai? Zer gomendatzen dizuet? Hemen klikatu eta lanean hasi baino, hemen klikatu, ikusi lanea jartzen duen atalean, bai? Eta irikiko zaigu beste leiho berri hau, bai? Edo beste orrialde berri hau. Non hemen ikusiko dugun jarduera, bai? Jardueran izenburua, zer egin behar den, bai? Eta hemen neri esleitutako lana, bai? Orduan, nik hemen klik egiten badiot, orain emango diot, bai? Baina horrena gauza batzuk esplikatuko dizkizuet, nire lana, niri egokitutako lana irikiko zait, bai? Hau da, ikasle bakoitzari kopia bana iritsiko zaizue, bai? Non bakoitzak bere edizioak egin ditzazken, bai? Gainera, nahi badugu irudi edo PDF edo dena delakoa gehitu, hemen klik eginez, bai? Edo esteka, fitxategi bat, edo dokumentuak editu ditzazkegun, bai? Azkenik gu gure lana egiten dugunean, entregatu ematen diogu eta listo. Eta gainera, nahi balin badiogu, irakasleari iruzkin bat edo dudaren bat galdetu pribatutik, bai, hemen idatzi dezakegu. Edo, ikasgela guztirako edo gela guztirako galdera orokor bat egin nahi badegu, hemen izango genuke atal hori. Bale? Orduan, nola entregatzen den lan bat? Sartzen gara hemen zure lanaren atal honetan eta egiten digu hemen klik. Leiho berri bat irikiko da. Bai? Kasu honetan, ea kargatzen den, jarduera honen helburua da tabla hau betetzea. Bale, nik ja tabla hau betea dut. Non, zer egin behar den? Zure izena, hemen jarri behar daukat, nire izena zein den. Miren, taldea, bat A jarri dut, bai? Bat A, adibide bat jartzearren. Adina, zein da nire adina? 12 urte, bai? Edo 12 edo aldatzea daukat 11, bai? Nahi dezutena, edo 13, berdintzai. Bai? Eta hemen, aipatu ditut, gustoko ditudan 3 gauza, margotzea, lagunekin egotea eta zientzetako arloak. Behin ja, hau bete dudanean automatikoki jasotzen zait, bai? Hemen dut jasota. Eta orain gelditzen zaidan gauza bakarra da, entregatu botoia eman, bai? Eta ziur altzaude, entregatu nahi duzula. Bai, entregatu. Itxaroten dut, pixkatxo bat. Eta listo. Horrela geldituko litzaidake nire irakasleak bidali didan lana entregatuta. Espero dut ulertu izana eta bestela galdetu dudak. Hurren arte!